urriaren 6an okupatu Gasteiz eguna ospatuko dugu. Eta debekuaren ostean iragarri genuen moduan egingo dugu. Erantzuteko asmoz, baina ospakizuna ahaztu gabe. Azken egun hauetan, aitzakia ugari entzun ditugu duela astebete salatu genuen zentsura justifikatu nahian. Hasieran, euren araudi eta legeek eskaintzen dieten konfortgunetik, zentsura arrazoi teknikoen bitartez justifikatu zuten. Eta esan, ez zeukala zerikusirik politikarekin. Kontu teknikoen ustezko neutraltasuna erabiltzeko saiakera baldarra. Debekatzeko arrazoia ezkutatuta. Ez gara euren gustokoak, enbarazu egiten diegu. Urduri jartzen ditugu. Provokazioa iruditzen zaie gu kalean egotea. Baina norena da kalea, zurea alkate jauna? Ez gara eztabaida tekniko faltsuen trampan eroriko. Irailaren 21ko prentsaurrekoan esan genuen moduan, apiriletik ari ginen udaleko teknikariekin lanean. Irailaren 6an egin genuen publiko okupatu Gasteizen egitaraua, eta kasualitatea, ordu batzuk geroago, teknikariek dei bat jaso zuten esanez Urtaranen kabineteak bide publikoa erabiltzeko eskaera ukatu nahi zigula. Honetaz gain, egunaren izena aldatzeko ere iradoki ziguten, izan ere, udaleko zerbitzu juridikoen ustez, legea austera darama. Irailaren 18an egin genuen azken bilera, eta bertan negoziaziorik ez zen egon. Arrazoi politikoek eragindako inposizio bat besterik ez. Asteartean, alkatea jendaurrera agertu zen, esandakoa berrestera. Egin zuen diskurtsoaren tonu populistak, Gasteizen gaineko bere ikuspuntua ezarri nahia erakusten digu, eta arrazoia ematen digu. Izan ere, bere adierazpenak kontu politikoetan oinarritzen dira, ez teknikoetan. Aipatzekoa da gainera, Urtaranen adierazpenak izan eta minutu gutxira baimenen inguruko mezu bat jaso genuela. Aldaketak zekartzana, alkateak agerraldian esandakoaren aritik. Aldaketa hauek ez daukate inolako motivazio teknikorik. Kasualitatea? Eta gu ari omen gara gezurretan. Gezurti deitzen digute. Nork eta kalea erabiltzea debekatzen digutenek. Horrekin eskuinik atzerakoienari botoren bat kentzeko asmoz. Instituzioen aldean guk ez dugu ez gezur ez botorik behar, garena izateko. Gasteiztarrek ondo asko ezagutzen dute herri mugimendua. Kalera atera dira babestu behar izan denetan, eta hilaren 6an ere kalera aterako dira debekua salatzeko, eta gure urteurrenak ospatzeko. Urriaren 6an okupatu Gasteiz eguna egingo dugu, hauxe da egitaraua. Goizean, manifestazioa, 12:00 San Anton plazatik abiatuta. Zuei gustatu ala ez, nos ocupamos de Gasteiz lemapean. Manifestazioa alaia izango da, jai girokoa. Horregatik, animatu nahi ditugu herritar eta kolektiboak mobilizazioa aldarrikapenez betetzera. Musika eta beste hainbat sorpresak girotuta. Berriz diogu, denon eskubide kontua da, dinamika honen baitan gauden lau kolektiboengatik haratago doana. Zoritxarrez, goizeko programazioa, txikientzako jolasak, herri azoka, ezin izango dira egin. Eskerrik asko aste hauetan goizeko ekintzak prestatzeko gurekin lanean aritu zaeten lagun guztioi. Baina azkenean ezin izango ditugu egin. Baina inork ez digu festa kenduko, ez da gure urteurrerak ospatzeko gogoa ere. Eta bazkaritik hasita, emango izkizugu xehetasunak aurrerago, egunera arte ez baitugu iragarriko non egingo den, gau amaierera arte izango da festa. Izango da musika taldeen erantzukizunagatik. Agertokia zein dela ere jotzeko prest agertu baitira. Izango da tabernengatik, DJ-ak eta kontzertuak jarriko baitituzte. Izango da kolektiboengatik, turnoak egingo baitituzte. Bertako komertzioen sare bat sortzea lortzen ere ari gara, laguntzeko prest dagoena eta urriaren 6an euren aletxoa jarriko duena. Ale horiek guztiek lortuko dute okupatu Gasteiz eguna handi izatea. Eta noski, argi gera dadila, ez gara euren provokazio jokoan eroriko, eta konbentzituta gaude, egun horretan sorpresa ugari egongo direla, hainbat kolektibo, taberna eta elkarte laguntzeko prest agertu baita. Urriaren 6an ikusiko dugu elkar. Egitarau hau alda daiteke bai, baina oso gutxi. Hala bada, sare sozialetan jakinaraziko dugu. Azken kontu batzuk. Atxikimenduen zerrenda zabalik dago, eta datozen egunotan eguneratuko dugu. Eskerrik asko zabaltzeagatik, jende asko ari zaigu idazten. Gure sare sozialetan dituzue pasaren astearteko asanblada jendetsuan aipatu ziren kedadak. Arrotzekoa da hainbat lagun eta kolektibo konpromisoa hartzen ikustea datozen 10 egunetarako. Asteburu honetan egingo da lehen aldiz okupatu Gasteizen materiala salgai gaztetxean. Asteburu guztian zabalik egongo baita. Erdi Aroko azokako posturen batean ere egongo da salgai.